pelikula, abesti, liburu, leku guztietan daude. Don Kixotek ere erraldoiekin konparatu zituen noizbait. Ba al dakigu nolako garrantzia izan duten geure Euskal Herriko historian zehar errotek? Errota, materia solidoak zati txikietan ehortzeko funtzioa duen tresna da. Betidanik boterearen zeinu izan dira, eta zeukatenek negozio bezala erabiltzen zuten. Diotenez, aurrehistoriako herrizkek ez zuten errotarik. Horregaitik, zerealak prestatzeko bi harrirekin baliatzen ziren. Segurenik, lehengo txigortu eta birrindu ondoren, urarekin nahaztuko zituzten ontzi batean. Neolitikotik aurrera, gehiago erabiltzen hasi ziren, adibidez, vegetalak txikitzeko. Errota moten artean, hauek aurki genezake. Esku errota, gizakiaren eskuaz baliatzen direnak. Odol errotak, animalien edo gizakien indarrez mugitutakoak. Haize errotak, haizearen indarraz baliatzen direnak. Marea errotak, itsasgorak aprobetxatzen dituzte errotaren sistema martxan jartzeko. Eta azkenik garrantzitsuenak, ur errotak edo errota hidraulikoak. Hemeretzigarren mendean, garapen industrialak euskal errotak ere baldintzatu zituen, eta uraren indar nabariak errota guztiak erabiltzea eragiten du, erabilera desberdin askorekin. Txokolatea egiteko, igeltsua txikitzeko, boinak sortzeko, arbela mozteko, pinturak egiteko, eta gauza askotarako erabilera ematen zaie errotei. Lehen euskal erreferentzia 1053. urtekoa da. Santxo Onuñez eta bere emazteak Elorrioko San Agustin de Etxebarria Barria Elizari eman zioten haien errota. Euskaldunek lurra lantzen zutenetik beraien elikaduarako eta berentzako beharrezko egiten zitzaien aleak txikitzea. Hola, ni joan nera zeramendeko zu gure familiako errota zenitako lea. Ongi etorri. Zer errota mota dira Euskal Herrian garrantzitsuenak? Bi dauz, kostaldien itsas errotak eta barrualdien ur errota ditzen dira. Eta nolako garrantzia izan dute hemen Euskal Herrian? Beti eukin dabe garrantzi asko. Lehen gehiago, oin asko erabiltzen ez diren arren, ondarian parte aberatz bat die. Eta Elorrioko errotan finkatuz, zer esan dezakezu? Elorrion errota asko dauz. Hemen zenitan dau bat, dala bastante garrantzitsua, ze dau barriztuta guztiz, barrutik eta etxe bizitzadan ez bebai, orduen dau guztiz konponduta. Eta dau beste bat gazetan, txiki zego ez dauela konponduta, ezin da funtzionau ez ezer. Baina dau ondo ikusteko zena funtzionatzea bine errotak lehen, eta dau lan zubitxo bat, oso polita. Eta danak die hidraulikoak Elorrion, erreka funtzionatzen da biela, eta dana duz ikusgai. Eta zer esan aduzkuzu izan zure familiako erretari buruz akurrat historia edo? Oin, kondizio horretan dago erabiltzeko, baina asko zogu erabiltzen. Baina lehen, zan ferreria bat eta errota bat momentu bardinien, eta holan ura aprobetzetan zan hobeto. Hori konkretuki, zan errota hidrauliko pribau bat. Baina hor behien adibidez dau beste bat, da auzoko errota, eta hor bai joen ikela mundu guztia, auzoko guztia, txandaka funtzionatu eban. Eta erreka ez zauen auzuetan, errota bez dauzan, eta auzo batzutan ez zauen errekaik, orduan ez zauen errotaik, eta horkuek etorten zien pribau eta erosten. Errota pribau eta etorten zienak erostera, eurek txikitza bien euren garia. Eta 10 kilo txikitzen bat bizan bat, errota eratzen zen kilo horregan. Eta lehen uste duz ez dela izan, baina lehenengo bat boinuna zan 1513koa, errotakoa. Jonek esan duen bezala, gazetako errota txiki honetan oso erraz ikus dezakegu errota hidraulikoaren funtzionamentua eta beheko egitura. Eraikin hau Joneren familiakoa da. Barruan, etxebizitzaz aparte, errota berriztua dago. Eraikinaren atzealdean, errota hornitzen duen presa bat dago. Presak, 3 metrokoa dena, ibaiko ura pidatzen du, erroten beheko gurpilak mugiarazteko.
Hau da errota barrualdetik. Bi errota daude, berriztua eta zarra. Atea zabaldu eta ura kanaletik sartzen da. Uraren presioak beko gurpila mugiarazten du, eta hau, goiko harriari konektatu dagoenez, giratzen hasten da. Goiko aldean, tolban, garia jartzen da, eta harrien artean txikitu egiten da. Harrien hurbiltasunak, irina, finagoa edo latzagoa irtetea baldintzatzen du. Gero, galbaia erabiltzen dugu, oraindik finagoa lortzeko. Lehenik, artoa txikitzen da eskuarekin. Bigarrenez, atea zabaltzen da, eta horrela hasten da prozesu guztia. Hau, galbaia da. Honek dira, errotariek erabiltzen zituzten tresna batzuk. Ondarea, jendarte baten nortasuna oinarritzen eta jendarte hori bestetatik bereizten duen osagai materiala eta ez materiala da. Errotaren kasuan, bai ondare materialtzat, bai ez materialtzat argi genezake. Alde materiala, tresna bezala, eta alde ez materiala, herriaren tradizio eta batzeko leku bilakatu zelako eraikin magiko hau. Gaur egun, hain garrantzitsua den ondare herrikoi hau galtzen ari da gure aurrean. Euskal Herriko eboluzio sozial, ekonomiko eta industrial itzelean hartu dute parte, eta bada ordua erroten alde egin dagigun. Ondare aberats hau ezagutuz, ikertuz, berriztuz eta batez ere zainduz.